Eta orduan orain zertan zabiltza? Bueno, hain zuzendari bezala nago hitzen, orduan, energiaren zati handi bat zuzendaritza hortan zera, baina niri gustatzen zaidana da ikertzea. Nahiko nukena da ikerketa gehiago eta zuzendaritza gutxigo egitea posible bat. Ikerketa gehiago, kudeaketa gutxigo. Eta kudeaketa gutxigo, bai. Hemen balin bagaudez da kudeaketa gatik. Eta orduan, ikerketa aldetik ari gara, hizkuntza eredu handiekin, hori da erronka handienetako bat. Konstante gara aldaketa bat datorla gizartean, eta ez balin badaukagu jendea hemen hizkuntza ereduekin, GPT bezalakoekin gai dana gauza berriak egiteko, pasako dira txinoak eta estatu batutakoak apisonadora bat bezala Europa gainetik, ez bakarrik honen gainetik. Eta orduan oso importantea da hor trebatzea jendea eta gauza berriak Hizkuntza ereduak eta euskera ere bai, ala horren hori nola kokatzen da? Bai, zentroan bi gauza dauzkagu. Alde batetik, zientzia aldetik, hizkuntza eredutan puntan egotea, baina gero ere zentroan badaukagu euskera zaintze hori. Eta gure ikerlerroetako bat, igual ezagunena hemen, beste batzuk ere badauzkagu, baina ezagunena hemen euskerarena da. Honi bost tesi zuzentzitut orain, eta bostetatik bakarra da euskerarekin, besteak beste arlotan. Eta bada importantea, baina gauza gehiago egiten dut. Horre iraultza egon da, ez da? Hor txat GTP horretan oinarritzen da, ez da? Nik gauza handirik ez dakit horri buruz, baina hor hizkuntza ereduetan oinarritzen da, ez da? Eta gainera hizkuntzetarako da ere oso aurreratua, ez da? Hizkuntzak eta pentsatzen dugun era eta inteligentzia eta oso gai interesgarria. Eta hona da, justo gu hortan nahiko aintzindari izan geha, Stanforden egonean ari ziren lehenbiziko aurrerapenak egiten horrekin. Hori zen 2012an. 2012an, ondala 10 urte. Horren azkenengo 10 urteetan izan da hori. Hor hasi zen olatua handitzen eta ChatGPT izan daia olatua gizartera iritsi denean. Eta zertan zabiltza orain? Gu hemen hasi ginen nanogunerekin, duela 2006an. 2005an Cambridgeen nengoen, eta orduan Pedrok aipatu zidan, hori aukera hori zegoela, Pedro Zanikik, hori horrelako zentru bat martxan jartzeko, Eusko Jaurlaritza interesatu bat zegoela, eta orduan horrekin hasi ginen. Eta ordutik hona, bai, neurri hori batean, hori proiektua martxan jartzen, eta hori ere interesgarria. Ikerketa bezain interesgarria esango nuke nik, da proiektu berriak martxan jartzea, ezta? Gauza berriak zerotik egitea, ezta? Hori izan zen batez ere zerotek egindako gauza bat, hemen ez zegoen, zegoen ikerketa hemen, beste arlo batzuetan, hori zen arlo berri bat, hori nanozientzia kontuetan ere ikerketa egiten zen hemen, baina, egitea martxan jartzea zentru potente bat, jente berriarekin, kanpotik etorrikotako jentearekin, batez ere esperimentala, eta hor zerbait interesgarri egiteko. Eta ordutik hona horrela, hor egiten dugu, beti dugu nanozientzia kuantikoa, beti gara kuantika, baina lehen ez zen deitzen horrela, ez da, lehen beste modu batean ikusten zen. Eta nanomaterialak eta nanomedikuntza ere, bai, hori ere oso... Gero eta txikiago eta kuantum mailara iristen zen. Fisika kuantikoa beti izan da gure tresna, ez da? Nirea ere, bai, ikerketan, ez da, beti ere, baina orain dago belaunaldi berria edo orain gai garelako erabiltzeko fisika kuantikoaren propietate jakin bat, oso berezia, hori gainez armena, eta nola ez da, korapilatze kuantikoa, lehen propietate hori etzen ustiatzen, etzen erabiltzen, eta orain erabiltzen da konputazio kuantiko egiteko, eta beste teknologia kuantiko batzuk egiteko ere bai, sensorika eta horretik izan da, hori izan da azkenengo markadako iraultza esango nukenik, ez da, hori, izatez gu nanogun nazi ginenean kuantika egiten genuen, baina ez konputazio kuantikoari begira, hori ez da pentsatu ere, baina orain bai, orain urteetan garatu dugun esperientzia, orain erabil dezakegu mundu horretan sartzeko, eta hori mundu interesgarria da, bai. Bai, oso, gure zain gaude, gure arloan konputazio asko behar da. Daukagu mugetako bada konputazio almena, zure esperimentuen ambizioa dago mugatuta konputazio almenagatik.
Eta, orain egia esan, berez egon badago behar dugun hardwarea, dira GPU. Biderketa matrizialak ite dituzten ordenadore berezi hauek, baina, jakina da muga dauzkatela. Eta nahiz eta konparatzen den zerebroaren almenarekin, eta inork ez daki benetan zerebroan ze almen dagoen, hizkuntza prozesatzen dugunen hain azkar, orain ari gehiz egiten, eta azkartasun honekin prozesatzea eta gai izatea aldi berean paraleloan dauzkagun beste pentsakera lerroak eta hori nahiz eta konparatzen den gaur egungo hardwarearen almenarekin ez dago oso garbi, zerebroaren ora ez da oso ondo ulertzen, uste da konputazio almena asko handiago daukala zerebroak. Orduan, konputazio kuantikoaren bidetik. Ematen du horrek ahalbidetuko duela adimen artifizialean jauzi kualitatiboa egitea, ezta? Bai, gure arloan gainera idea nagusiak ja zeuden oin dela 30-40 urte, eta egondan aldaketa handi bat izan da hardwarea bera. Azkenengo urteak erakutsi dute idea simpleekin, hizkuntza eredu bat azkenean oso idea simplea da berez, baina aldaketa handi izan da hardwarea inbeste hobetu da, datu kantitatea inbeste hobetu da, hasi da propietate batzuk erakusten, edo almen batzuk ez zirena espero hain aurreratuak izatea. Hortxe ondoan izango duzu konputadore kuantikoa, horren ikusiko doia. Horri etekin ataratzen dizuen, atara diozuen, bai. Horri begira egotea komeni da, bai. Zondo guk ere ingo dugu konputazioa, guk ere garatuko dugu nanogunen, IBM-eren izango da, nahi datorren ordenagailu potentea, ordenagailu puntako orain konputazio kuantikoan dagoen gauzarik onena da hori, ezta? Baina nanogunen ingo dugu garapena, ingo ditugu txip kuantikoak garatu beste teknologia batekin, baina hor eraikitzen ari garen dorre berrian, hor garatuko ditugu txipak beste IBM-erena da, teknologia da supereroaleekin, supereroalea dira kubitak, eta gure teknologia izango da erdieroaleekin. Izango da silizioan integraturiko espinak, puntu kuantikoak. Oso ambiziosoa, ez? Txipak egitea, beti izan da txipak egitea hori beti izan dela atzerriko Europatik kanpo, ez? Hori oso ambiziosoa bai txip kuantikoa, baina bakarrik ez du egingo. Horretarako halako proiektu handiak egiteko egon behar dugu elkarlanean beste batzuekin, ezta? Eta hor elkarlanean egongo gara erresuma batutik datorren enpresa batekin, Quantum Motionekin, eta horrek ja egin dute bidea, eta asmoa da guk ikerketa egitea eta enpresaren bitartez ikerketa hori merkaturatu ahal izatea. Osea, garai interesgarriak dator. Garai oso interesgarria bai, guretzako bai. Gero beste gauza batzuetan ere bagabiltza, nanomedikuntza eta bar, baina horretan ari gara bai. Hori guri ere gertatzen zeguz, nik tesia egiten hasi nintzenean, hezkuntzaren prozesamendua, eta kontatzen nienean jendeari zeri buruzen nire tesia, gurasoak edo lagunak, eta 30 segundu eta interesa pixka galtzen zuten. Eta hori gurean aldatu da, zuenean kuantikarekin ere bai, igual, ezta? Orain jendea daki gehiago GPT-ri buruz nik baino. Kuadriako kontatzen zute igual zer dan GPT-ren azkenengo kontua, eta nizera bai, hori tezue. Eta bai, asko, orduan interesa handia, eta gurean iraultza honekin oso posi gaude, ze orain egin daitezke gauza praktikoagoak, garri baten baino. Den gurea bazan pixkat ez teorikoa, baina praktikotasuna ez zan hain garbi ikusten. Jauzi izena ChatGPT-rekin, ez da? Izan zen duela urte pare bat, ez da? Hortaz inork ez zekien ezer, adimen artifiziala existitzen zenik, existitu bai, baina jenteak inor zion garrantzirik ematen horri, ez da? Bai, beti izan da etorkizuneko gauza bat zan, hemendik 5 urtera egongo da zerbait, hemendik 5 urtera egongo da zerbait. Bai, eta lehen galdetu duzu, eta zentroaren erronketako bat importantea da teknologia hori irekia eta librea eta pixka gizartearen esku ustea, ze orain GPT itxia da multinazional batena, eta ireki hori euskeraz ondo aritzea. Eta hortan egia sortzen duen euskerazko kalitate izatea hobeagoa GPT daukana baino. GPT-en euskeraren kalitatea ez da txarra, Ez da txarra. Ez da txarra, hau da kalitatea hizkuntzaren aldetik, nahiko sortzen duen hizkuntza nahiko ona da, ni harrituta galitu nintzen, eta erabildi dut aspaldi honetan pizka bat. Hori izan, gauza ez genekin hau indala hilabete batzuk, ze
ez dakizu multinazionalen interesa noraino iristen den hizkuntza batekin. Ni harrituta gelditu nintzen. Gainera hori etorri zitzaidan, batek eman zidalako itzulpen bat, alemanieratik euskerara. Eta harrituta gelditu nintzen. Harrituta gelditu nintzen. Hau da, itzulpen egin zuenak etzekien euskeraz, ezer, bidali zidan itzulpena horrela, GPT-ek egin bezala, eta harrituta gelditu nintzen oso ona zelako. Bueno, ez zen bikaina, hau da, gatz batzuk bat zeuden, baina oso ona. Ni pentsatu nuena, baina asko zure. Orain bertan egin ditugu probak eta guk sortzen dugun euskera txukunagoa da GPT-rena baino, joskera aldetik eta gramatikaltasun aldetik eta eman diegu testuak itxuan, eman dizkegu testuak idazlanak zuzentzen dituztenei itxuan eta atera da hobeagoa sortzen dugula. Eta bueno, hori gehiago landu behar da oraindik, badago nola hobetu. Baina horrek eskatzen gaitu, askotan multinazionalek dituztena beren produktuak, adibidez, softwarea, ordenadoreko softwarea euskeratzen dutenean edo mugikorrean euskeraz dagoenean, askotan ondo dago, baina ez dago guztiz ondo. Eta bereek iristen dira puntu batera. Eta gerta zaigu GPT-ekin ez, baina dago beste bat Claude deitzen dena, egin dute berzio berri bat eta euskararen kalitatea jaitsi da. Ez dakizu oso ondo. Orduan, karo, gu bagaude bi gauzekin, gauza bada zientzia aldetik nola egin euskerako eredu, euskaraz oso ondo ibiltzen diren ereduak, zein inork ez daki oso ondo nola egin baliabide gutxiago dauzkadan hizkuntza batentzat, ziurtatu ondo egiten dula hizkuntza horretan. Eta beste aldetik praktikotasuna ere bai, gizarteak behar du ondo moldatzen dan, eta gero ez duna dependitzen multinazional batetik. Ez dakizu inoiz nora joko duten, noiz utziko duten hobetzen, edo gehiago kobratuko duten, edo... Zuek ikerketa egiten duzuenean euskeraz egiten duzuela? Ya está, pasale, ez da? Hori euskerarena ez dugu esan, Euskeraz aritzen gehala. Bai. Hori ere galdera bat izan zen, bigarrena edo hirugarrena. Bai, interesgarria da hori sartzea, ala ez? Hori galdetu behar nireneko honi. Sartu eta aber zerbait egin dezaken, venga, hasi. Bueno, interesgarria baldin bada. Interesgarria dela. Bueno, esango dizu, orduan, zuek hor ikerketa egiten duzuenean, zure doktoretza ikasleekin eta zure kolaboratzaileekin euskaraz egiten duzue? Bai, asko bai. Nola, eduki dugun zentroan beti orientazioa euskara lantzearena, joera dago euskaldun gehiago erakartzea, bai informatikariak ere bai, baina batez ere hizkuntzalariak ere behar ditugu. Eta hor dago tensio bat, aldi berean internazionalizazioa behar dezu, zentroaren ehuneko 15 bat atzerritarra dira, 10-15 bat, eta errezagoa zai gazteleraz ikastea, eta hala ere, nola lehenagotik genuen euskerako joera hori, kanal asko komunikaziokoak euskeraz dira. Oin, teknologia etorri da laguntzan, jendea igual ez da konturatzen, itzulpen ez da bakarrik gero publikatzeko, guk dauzkagu kanala komunikaziokoak zentroaren antolakuntzarako eta eztabaida zientifikoetarako eta holan, eta kanal horietan oso erreza da botoi bati eman eta saltzen zaizu zure hizkuntzan. Inglesez edo alemanez esan dezun bezala orain hori posible da, eta horrek errazten du. Hala ere ez da erreza, horrekin ez da dena konpontzen, hori botoi bati eman datena, baina lortzen ari gara oraingoz ekilibrio bat, bilera batzuk badira ingelesez, baina beste batzuk euskeraz egiten ditugu eta igual aldi bereko hizkuntzarekin edo. Guk nanugunen dena egiten dugu ingelesez, holan errezago, holan ez dago arazorik gero gaztelaniaz euskeraz jartzeko dena ingelesez egiten dugu. Baina, ni beti egon da ez da bai da hori, aspaldidanik, ez da, ia dena ingelesez egiten dugunez eta argitalpenak eta ingelesez egiten ditugunez, eta horrean ia merezi duen edo euskara erabili behar izanik dagoen. Ni beti egon naiz horren alde, hau da, gure artean ahal dugunean beti hizkuntza zientifikoan ere euskaraz erabiltzea. Hori bada hizkuntzaren normalizazioaren zati bat, ez da? Arlo guztietan, hau da, erregistro guztietan hizkuntza erabiltzea. Eta erregistro horietako bat izango da, bata izango da hemen erabiltzen duguna, beste erregistro bat izango da hizkuntza zientifikoa, ez da? Eta terminologia ere horratzean dago, ni beti izan naiz
euskara alden neurrian maila zientifikoan ere erabiltzearen alde, eta tesitan ere bai, tesiak euskaraz idaztea. Baina, orain badirudi denbora galtzea dela, dena ingeles egiten dugulako, baina beti izan ez, ingelesez bai, euskaraz idaztea bai, ze horrek ematen du, horrek ekarpen ematen dio euskararen normalizazioari. Bada lan gehigarri bat guk libre uzten diegu, baina asko euskaraz egiten dituzte tesiak, esfortzu hori egiten dute, eta oso datoz, terminologia lantzeko tesiak aitzindaria dira, lehenbiziko, bai. Oin nire arloan gero eta gutxiago egiten da hori, gero eta gutxiago zertarako lan hori, ez da, baina, bueno, hori ze da. Oine, itzultzaile esan, gure hizkuntza ereduak oso ondo itzultzen du euskarara. Bai, oin errezagoa, bai, oin errezagoa. Bueno, nik uste dut nahiko egin dugula, ez da? Erronka, erronka alde batera utzi ditzakegu.